Argiaren podcastak. Hitz egin dezagun bakarra izatearen karga positiboaz eta negatiboaz. Bakarra izatea, originala izatea, unoko azken karta izatea, the only one in the world izatea, superguaia da. Superguaia da artaldetik bereiztea eta futbolista izan ordez windsurfista izatea. Superguaia da LH lauko gelan lesbianita bakarra zinela uste izatea eta azkenean konturatzea marimutilak etzirenak ere bolerak direla gaur egun. Superguaia da oporretan egotea eta egunean egiteko daukazun gauza bakarra lo egitea izatea. Superguaia da izozkailuko izozki bakarra jatea. Baina ez da superguaia LH lauko gelako lesbianita bakarra izatea, lesbianita bakarra zarela uste izatea eta hor bizitzea. Ez da superguaia DBH bin lehenengo estriak atera zitzaizkizunean aldageletako estriadun bakarra zarela uste izatea eta lurrera begira dutxatzea. Ez da superguaia bertsosaioko neska bakarra izatea. Bai, jende batek neska bezala irakurtzen hau oraindik. Ez da superguaia bakarra izatea, eta beraz, eina handi batean bakarrik egotea. Ez den bezala superguaia, barkatuko didazu Aner. Aner Peritz Manterola bertsolari marika ofizialak, ekainean infinito bertsosaio izatea, marikoia delako, eta bakarrik marikoia delako. Ona delako ere izan daiteke saioena, baina ekainekoak ez dira horregatik. Ezberdina izatea esfortzua da gehienontzat. Lanketa handia suposatu izan digu askori. Alduntze ariketa konstante batean bizi gara inoiz bakarrak izan garenak. Eta beste batzuetan, bakarra izateak ez digu hainbeste eragiten. Eta horregatik da guaia. Prestu bat bailitzan, asko badago elizan. Hantxe da bilatu, beboten ganantza, eta beste bat dela ematen duantza. Baina haren otoitzak dirudi burlantza, baten usterik gabe egin du arrantza. Amen. Kaixo denoiz, zer moduz, ongi etorri. Oso ondo? Ondo? Bai, hemen Zuek, hango aldekoak. Kaixo, egunon oso ongi. Hola, hemen daukagu gaur gurekin amets Aznarez, eskerrik asko etortzeagatik eta gonbidapena onartzeagatik. Zuei, placer bat. Nik gauza bat komentatzeko hasi baino lehen markatu eska harritu eta geratu naiz eta beti gogoratzen naiz ez dut inoiz komentatzen. Aner, zeile luzea daukazun introarekin konparatuta? Da Eske super suerte luzatzen hori. duzten ari naiz. Ez baina, orain konturatu naiz. Bai. Ba, imaginatuko ikusiko duzu adiez urrengo programa. Askoz gehiago. Askoz, Hartuko duzu zerbait. Bai. Vale. Ari naiz. Markatu moztea, eske, osan dut, ui? Barkatu nik ere moztea. Nork egin dizue introa? Osa, remix. Gorka minusek eta M. M.ok. Vale. Oso guai. Bai, gustatzen zaizu? Bai. Haze ondo. Osa, ez nekien ikasi behar nuenik. Osea, zizarete denako Ez que guk dakigu ya. kanto gregorianoan, eta esan duzu amen, eta senditu nahiz bizkal bakarrik. Spotify dago, Osea, entzun Vale, daiteke, bai. Vale, pasako ja zuen. Badago. Berez da oskorriren kanta bat. Bai, hori konturatu naiz, baina esan nahi nuen remix hori Bai. ongi. Jende ona hemen argian. Orduan, itzeingo dugu gaurko gaia da unikornioak. Ekarrez zaitugu moñoaren gatik. Ah, vale. Bai, horregatik bakarrik. Vale. Baina itzeingo dugu unikornioez, alegia bakarra izateaz. Adar bakarra izateaz. Beraz, beti bezala zure Wikipediarekin aurkeztu nahi zintugun, baina... Ez dut. Ez duzu. Eskerrak. Nola eskerrak? Ez egin, mesedez. Bai, egin ja. Ez. Venga, beti Egingo bezala. dizugu. Ez, benetan ez egin.
Zeba, euki behar da. Bai, hau Venga. Bale, orduan ez. Ba, ez Badu egin, nahi, ba, ez ez badu egin. nahi ez egin. Bueno. Orduan ja bihar Marisa Bernaka. Guri egin ziguten inorkizkatua, baita ere. Vale, ala ere, internet zoritxarrez Wikipedia baino asko zabalagoa da. Eta Wikipedian ez dagoen informazio bat hartu dugu, hau ere gezurtatu daitekeena. Naizetik, uste dut, ezta? Bai. Zuk ateratzen duen? Naizen hartu zenuen parte podcast batean eta bertako zure biografia txukundu dugu eta Vale. esango dugu. Orduan, hau ekarriko dugu, guk aurkezeko zu internetekin berdin. Osa, etzen duten lan egin nahi, ez? Bueno, hau da gure lana. Interneten bilatzea. Eta zuk gero zuzen dezakezu nahi bauzu. Primeran. Beraz, honen arabera, iruindarra zara Bartzelonan bizi zarena, igual zinen naia? Bai, hori da. Dabarra zen jarri dugu. Bai. Zen. Iruñeko musika ekosisteman oso presente, 11 proiektutan dago sartuta. Broken Brothers Brass Band, Joseba Tapia, Raimundo Canastero, Lurpekaria, Kimbombo Brass Band, Alarma Morean Bai, ere, ikusten batzutan. ditugu bentsat hemen jartzeztuen arren. Eta podcast bat ere badu Euskal Herria irratian Jon Celestinorekin batera, irratiak ordaintzen digu trena izena duena. Iruñeko Pablo Sarasate Musika Kontserbatorioan egin zituen ikasketak, eta geroztikan eta hemen aritua tromboia jotzen, San Ferminetan, txarangan, auzoetako festetan musika pintxatzen, eta orain, metalak protagonista diren zenbait proiektutan. Vale. Hori Nahiko jartzen ongi. du. Ongi. Osa, Pablo Sarasaterena hori da erdi maila, kontserbatorioa, osa, eta superiora egin dut Bartzelonan, esmuken. Hipogrifarekin. Hori da, baina ez dut ezagutu. Ba, ezagutzeko pena. modukoa, Oso tristenago. Ja. Zoi, bueltatu naiz eta ez dut ezagutu. Ja, beran geratu Izango da. zen superna, bai laguna gara, no Ja, sé ba ez. Bueno, hemen egin Zoritxarrez zitezkete ez. lagunak. Ja. Bueno, gila da, osea, como klasikoa ikasten duen jendearekin ez garela asko eramaten, por lo que sea. Ja, baina Baina hipogrifa ez da oso klasikoa. Klasika Ez da, modernizatu ez bat. Justo bera ez da. Ez zaio inbeste Baina bat. ikasi zuen klarinetea, ez? Esan zuen. Bai, Bai. Ze Ja. kuriosoa. klarinete eta trombon oso urrutiago, biek dira putz egiteko. No? Hombre, baina, bai. Ekar genezaken hipogrifa ere gaurko programa egitera. Bai. Ja. Osea, hipogrifaren taldean daude saxoak taura, eta ja saxo eta trombon gertu dago, no? De hecho, klarinetea eta saxoa haien artean daude tromboia eta saxoa baino gertuago. Ja, porque tromboia da... Ba, nire orduan Hugo. oker zeunden. Ja, bai. Bueno, saiatu zara. Vale, eskerrik asko. Bueno, hau esan da, Ondo jolastua. hasiko gara ja, pixka bat. Bueno, lehenengo galdera derrigorra. Nola heldu zara gaur hona, amets? Ba, heldu naiz, egia esan, kontatu behar dizuet, atzo izan nuela krisi momentu bat, ze eskerra geratu nintzela Arangurenekin, ze joan barri nintzen arrasatera, ez dakit zergatik. Atzo? Osea, gaur. Gaur ona beharrean arrasatera. Bai, zure pentsatzen ustez. nuen, joan barri nintzela, ez dakit zergatik, osea, ze zure mezua oso ongi Nahiko argia zen. Bai, argia. Bai. baina bai ezakit, osea, egon naiz, como aste buruan arrasaten jotzen, eta ikusi nituen bia eta bat, eta batean atzo ametxekin, bai, bihar bete nera noa, ez dakit zer, nola egingo dut, trena hartu Gasteizera, eta ametxek, en plan, baina zehari zara, eta ni, nola zehari naizen. Eta eskerrak Arangurenek berriz ere bizitza salbatu zidala. Oso ondo. Heldu naiz autobusez, bastante madrugoia egia esan, nago Bai, pixka lokartua, gogorra. baina bueno, ongi. Bertsolariek normalean esnatzen zarete goiz. Ez. Ez, lokartzen gara berandu. Vale. Bai, lehen ibilizara komentatzen musikariak berandu joaten zaretela eta horla, gurire pasatzen zaigu batzutan. Bai, niri bat. Rollo bertso afariak ezakitzer. Vale, horregatik osea esan dut, ostras, oso goiz. Ez Pero goiz bueno, oso saio goiz. gutxi, no? Nik Nor goiz nahi du bertu zer ez saio bat dut egin. goizean. Ja. Nor nahi du bertu saio bat. No, baina podcast hau... Baina podcast hau Anerrek ekainean, ez? Edurne Azkaratek esango lukeen bezala. Hau Oh. ez da bertsoei buruzko programa bat. Aizu ze korte ateratzen ari zara, punto. Punto, oso ondo, Pasadon. Langile. Txiki gauza bat, Txalo, puntori. Izan da, bueno. Vale, orduan. Bueno, hori, etorri naiz autobusez, Donostira, Iruña Donosti, eta Donostitik ona ekarrena... E-puntok, barkatu. Pitido hor, Ai ama. Zegon da, autobus geltokian kartel batekin. Bai. Ze polita. Jartzen zuen, la del moño. Egokia. Eta sentitu naiz oso egia esan. Identifikatu. Bai, ez pronombririk ez Etxean. zer. ¿sabes? Vale, bueno, esan dugun bezala, leku guztietan zaude orain emets, leku desentetan ikusten zaitu behintzat, musika talde pila batean, irratian, txarangan, claro, estresa,
imaginatzen dut antxetatea. Bai. Animo. Eskerrik asko. Ez dakit. Baina, bueno, aparte, inguru horri buruz ere esan daitezkeela gauzak etorri gara pentsatzen pixka bat gaurko gaiari lotuta. Ez delako bakarrik leku askotan egotea baizik eta leku horietan ere nola gauden, norekin gauden, norkin guratuta gauden. Guri pasatzen zaigu, aritu gara komentatzen, denbora guztian edo denbora askoan gaudela eta hau ona eta txarra da aldi berean lagun kuirrez eta bar Eta inguratuta. aspertzen gara elkarretaz. Eta nekatzen gara. Eta pentsatu gu, joder. Naiz eta hoietaz inguratuta egon, ez? Naiz eta. Eta batzutan horregatik. Ja. Eta pentsatu gu, jo, hau dago gizon pila batez inguratuta. Cis heterosexuales, askotan. Nola daramazu bakarra izateren kontu hau? Zama bat da, nekatzen zaitu ere gehiago? Ostras, galdera bastante lodia, esango nuke. Egia esan... Osea, esan berra dut momentu hontan ari naizela gauza askori ez esaten eta horrek ere ematen diala bastante lasaitasun eta aldatu da azken urteetan. Alde batetik ikasi dudalako edo ari naiz eta beste alde batetik ja ez naizelako hain prekaria eta orduan posible delako ez esatea. Hori ere esan berra dago. Eta pixkatzuek bezala baita ere aguantatzen dut, ze aguantatzea da, literalmente, gero kriston boiera saria dudalako. Yeah. Claro. De hecho, askotan udan iristen naiz como krisi puntuetara eta da como peña asamblada, behar dut asamblada. Como rollo etorria, arratsalean nire etxera eta guazen, sin más, hitz egitera, ezakit, futbola, emakumei buruz eta beste mierda askori buruz ez hitz egitera, ez? Osa, como... Mesedez, edo gutxinez beste leku batetik, eskerrik asko. Meko fuelari buruz egitera, baina justo kontra. Claro. Eta emakumei buruz iguales. Ja. Edo ez gutxinez hitz egiten duten moduan, te aseguro ez. Bai, total. Eta egia esan, diota aguantatzea, ze askotan hitz egiten da ez, nola egoten zaren, edo zama den, edo zen zama, eta egia esan kriston zama da, ze gainera ikusten dena da gutxienekoa, ez? Estenatokian edo txarangaren boloan emate duzun ratuan, naiz eta txarangan ordu asko izan, da gutxiena, nahi dut. Gehien bat dira, zenbat ordu ematen dituzun hor, hilda, ezakize herritan ez duzuna ez da sofa bat botatzeko, edo leku bat zu bakarrik egoteko, como konfort toki batean. Bidaiak, zenbat bidaiatzen duzun, zenbat gestio dagoen, nork eramaten du kotxea, nork ez, ezakit, 8 ordu emango ditugu ezakit non, eta ez dago tabernarik, nork ekarreko duzio zer jateko, como zaintza guzti horiek edo gestio guzti horiek ere nork hartzen ditu bere gain, ez? Eta gero, como daude plus pila bat, horregatik diot galdera daudela bastante, garatzeko bastante denbora eman alko nukeena. Adibidez, ez da bakarrik ere taldekideak, dela jak bastante pasadon, baina ez dira bakarrik taldekideak gizonezkoak izatea baizik eta lan egiten duzun inguru osoa, managerretatik, soinu teknikariatik, kultur teknikaritik, batzutan ez, baina ezakite, uneko 85, da como inguru hortan ibiltzea eta dago ultra maskulinizatua. Eta gero ja, como hirugarren bat gehitzearren, askoz gehiago daude, festa giroare oso maskulinoa da. Da, como, afaria duzue herriko musikariekin, eta nortzuk dira gaiteroak, nortzuk dira, sabes, como txarangeroak, baldin mazara zu talde bat, edo aldrebes, txarangera baldin mazara zeintzuk diran, como zegor putzo den eszenatoki gainean, guzti hori ez, da, como, eske zaude bakarrik denbora osoa. Eske oroar, begiratzen duzu Euskal Herriko festetako eta lekuetako kartela begiratzen dituzu, ikusten dituzu Euskal Musika taldeak, atzo komentatzen genuen, egiten duzuzuk beste lente stories pelikuletan egiten dena. Euskal Musika taldetan, librantza izizu bi, ez dago Euskal Musikarik. Justo egiten dutenak, kantantak, normalean. Gainera hori. Jarri bi talde batean. Iluedikoa Justito, Jotama... Ezakit, Bai. Boierak eta ja. Hemen di musu bat soinu teknikari tipei,
Bai. Total. Eta programatzaileei, Eta hori. eta estenatoki Osea, como montatzeei. kanzelazioaren kultura ez egiten da, baina kanzelatuko genitu benetan. Gizonen taldeak eta mierdak, bueno, beste leku baten egon. Eta ez dela bakarrik, ametxak aipatzen zuenez, gorputza jartzeak eta hor bakarrik sentitzeak, ez da bakarrik zaudela simbolikoki ez daukazulako lagunik da, ze motatako elkarrizketak egoten diren alako Claro. eremuetan ez. Olatz González Abresketak antropologoa da bera eta egin izan du lan handia euskal pelotari buruz eta horra aipatzen du ez, nola anaidia sortzen den ja bakarrik gauza tekniko eta zetza egiten hasten direlako, ez dakite pelota partidu baten aurretik pelotek aukeratzen tarratzen duten tarte hori ez, uste dut musika nire gertatuko dela hori ez, Claro. nire instrumentua, nire ez dakiz zer, material de no sé cuantos, ez dakiz, osea, Bai, badaudela horre. incluso haien kodeak hortik kanpo, es como, es que, horrez nago, ez dut egon nahi, ez? Bai, Incluso total. sentitzen zara como kontra egin behar duzula denbora osoan eta horrek ere, pues hori, zuk galetu diazuna ez, literalmente zama da. Ja. ¿Sabes? Bai. Nola mugitu hor edo nola sentitu eroso, eta aldi berean ere sentitzen duzu dela como el precio a pagar. Rollo gero... Es que bestela Hemen ezin egon da. nahi dudanez, Claro, aguantatu como behar dut. Katalunia adibidez, nik nabaritu dudan aldaketa edo como crack handiena hori izan da, han hasi naizela como lanean talde ez mixtoekin, baina ez gizon cis heterosexualenak, eta batean izan da como, posible da, hau da, alternatiba daude, jende dago beste 1000 modu ezberdinetan egiten gauzak, eta batean da como, hostia, esperantza bat eta como bir sortze edo egin nahi bat oso handia, eta uste dut, hori dela gure egin beharra. Eremu ez mistoetan, baina... Bestalde. Claro, bestaldean, bai. Buah, Vale. oso ez mixtoetan, Zu baldin bazara parte femeninoa. Claro, es que... Vale, horri buruz ari gela, atera dugu zure aiputxo bat berrian egin zuten elkarrezketa bateko bat 2000. Duela asko, esan hori. Bai, zuzendu ditzakezu. Baimen osoa daukazu. Gaina jarri dugu hemen, badakigu 2019 aurruti dagoela, beraz, lasai zuzendu iraganeko ametxak esana, ala nahi baldin bat. Hombre, pandemia bat pasada, ordutik. Joder, es que 18 urte nituen, Bai. Ja, claro. Elkarrezketa horretatik paragrafo Zuek bat bezala. atera dugu, eta nahi zuzendu, nahi komentatu, esaten zenuen eta interesante iruditu zaigu. Gustauko litzaiake hitz egitea emakume izateaz txaranga batean. Txarangen munduan sartu nintzenean ez nuelako topatu erreferenterik. Eremu erabat maskulinoa zen 15 urterekin hasi nintzenean. Orain gazte txarangan 2 neska gara. Eta hori izugarrizko aldaketa da. Festaren eremuan aritzen gara eta komentarioak oso bortitzak izaten dira. Txarangan udan 30 egunez ia 24 orduz gaude elkarrekin jai eremuan. Claro, zer da esan hor duzuna, gorputza. Bai, pizkat esan dudana. Ez que ematen dut txorra bat, baina benetan, bi izatea, Hombre, ja hitz egin dezakezu. ez que bai, da salvazioa batean. Bai. Eta, incluso haiek ez dute ulertzen, en plan de, bueno, baina, sin más, ez bizarete, baina eske batean da, como, denbora osoan, bauzu konplize bat. Osea, egin dezakezu. Claro, edo begiratu, edo esan, gero botako, sabes, como... Gero Nos vamos a kotxearen cagar en karrekin, este. mese. Total, bai, eta beti daula, Eta afaritan beti elkarrekin, eta bai. Bai. Total. Egia esan baita ere, momentu hortan igual ez nuen hainbeste hausnarketa hau eginda, bueno, igual gero botako dute, baina bizi izan dut oso ezberdin bezala baita ere, hori hain gazte edo orain baino askoz gazteago hasi nintzenetik, hasieran sentitzen nuen como, gazte txaranga izan zen nire bigarren txaranga bezala. Nire lehenengo txaranga izan zen nire herrikoa, Zarra Gaztelukoa, herriberako txaranga, barbaridade bat, oraindik jarritzen du barbaridade bat izaten eta gazte pila bat daude, momentu hortan bakarri zeuden 50 urtetatik gorako gizonak. Erdia baina gehiago separatuak. Es que igual ez duzu izan nahi berein laguna 15 urterekin. No, claramente. Ezin duzu, igual esan nahi dut, ez Claro. daukazu kode panztekaturik pertsonaiekin hitz egiteko. Eta ze barbaridade bat, claro, nik ere, como bakar izate honi bueltak ematen, askotan ere sortzen da como kanpotik barrura, jendeak zuri sortzen dizula, nik sentitzunen erantzukizun bat oso jebia, ze batzutan joaten ginen herri batzuetara, non ez zuten ikusia, bueno, claramente emakumezko bat bezala irakutzen duten, gutxienez momentu hortan, ez zuten ikusia emakumezko bat instrumentu bat jotzen.
Claro. Orduan, claro, Eski era nola como, izango da? ala, gazte bat duzue gainera, emakume bat dena, como, eske nintzen bakarra denetan. Unikornioa. No, unikornioa, literalmente, gainera moño batekin, imagínate. Ala, como tipek aldute putz egin. Claro, eta batean zen, como, hostia, 15 urte ditut, 16, gero ja beste fase bat bezala hartzen dut uste dut, baina 16 urterekin zen, como, hostia, eta ni naiz lehenengoa bakarra, eta, claro, jo behar dut ongi, egin behar dut ongi, ez bakarrik txaranga mierdoso honen aprobazio izateko, baizik eta, como, hostia, naiz bakarra, Baina demostratu beharko bazuen bezala mundu guztiaren... Nik dut zama hori, eta ez bakarrik nire buruan, baizik eta jendeak denbora osoan errepikatzen dizulako, ez? Eta demostratu behar duen berezi dela eta hemen nagoela ondo jotzen dudalako. Claro. Ez izateko bakarra eta beraiek demostratzeko tipa da. Gainera, izango zinen, enuen entzun txaranga hori, eta ez dut entzungo, baina izango zinen onena, seguramente. Gure ustez, behai. A ber, egia esan oso txarrak zeu, jende oso txarrak zen, bai. Ez, baina esan nahi dut, 50 urtetik orako gizonak denak, agertzen da personita bat 15 urtekoa, eta da onena. Bai, esan behar dut kontatu behar dizuete. Gizonen artean baita. Bonboa jotzen zuen tipoa, gizontxoak, behin erori zen, como aurreraka, eta mantzituen bi buelta bonboari zegoen hain mozkor. Ze polita irudia, Zen maldan bera. Ai, gaixua. Claro, es que ni ezin nahi zorre, es que da pasada bat. Claro. O sea, claramente como kontra, denbora esan en plan de ez dut hau bilakatu nahi. Inoiz, inolako testu ingurutan, ez? Barkatu de punto. Gaizki egitea dagoela superrongi ere bai, O sea, ni superrados nago. Erortzearekin eta bonbo txaranga txar batekin. bat izatearena eta bonbo batekin aurreraka erortzearena, Total. Bai, zu eroriko zinake, Noski. obviamente. Baina zu joango zinake ospitalera. Bai, hori dela. Zu erortzeagatik gainera. Bai. Vale, ja pixkat aurrera egiteko, elkarrezketa berean zenion, txarangan adiskideria dago, guri adiskideria hitza, gure ustez Hori esan nuen. esan zenuen kolegoa. Eta jarri zuten adiskideria seguramente. Ez zuen esan ni Pero guaiz. Gure ustez esan zenuen, txarangan kolegoa dago, nahiz eta musika maila ere balioan jarri. Emakume gisa hori da lehenbiziko oztoboa, pixkat orain esan duzuna, karo, kolegoa. Itzein dezen pixkat horretaz, kolegoa oinarritzen da ez, azken batean parez parekotasun batean, edo denak berdina garelako ustean, laguntasun batean, eta, karo, hor kode konpartituek egon behar dute, eta kode horiek ikasten dira, eraikitzen dira, eta errepikatzez barneratzen ditugu. Eta hor, printzipioz ez da planteatzen deno kolega garenean, eta kolegio batean gaudenean, inor izango denik bakarra unikornioa bestelakoa. Baina, sorpresa lagun arteetan gizarte arauek jarraitzen dute funtzionatzen. Eta 50 urtetik gorako gizonen artean 15 urteko neskato bat izateak batean kokatzen zaitu gizon heldu horiekiko leku batean non bakarra zaren eta begira jakin batetik ikusia zaren. Eta hor zer gertatzen da, itakeria gauzak, ezakit, ze estrategia baliatu behar dira, baita ere, ze estrategia ikasi dugu baliatu behar direla integratuta sentitzeko eta eroso sentitu alizateko kolege horretan, ze gizonen arteko kolegoa ez ezagun ahaztu dela gizonen arteko kolegoa. Bai, egia da ere, zentratzen ari gara pila bat txarangan, ze oso agerikoa da, bereziki hori super gaztea izan da eta besteak ez izan da gizon bat, baina baita ere, como taldeetan gertatzen da, pila bat, eta naiz eta igual 5 urte pasa. Normalean gaina izezkoekin, hau da beste meloi bat, baina da como taldea dira besteak eta izezkoak batzutan etortzen dira, orduan zu ere zara pizka bat como kanpokoa, gutxitan da, brokenen bai adibidez, como garenak, porque horrelako, musika estilo horretan behar dira, bakarrik dira izezko instrumentuak gehi perkusioa, baina bestetan ere da askoz malguagoa. Eta konturatu nintzen, adibidez 2019an ez nuen hausnarketa hau egina, baina orain ja bai, nahi detasun hori, nik konturatu nintzen etzegola, aparte etzegola emakumezkorik txarangetan, batean jarri nintzen begiratzera nortzuk zeuden, ez? Eta zen literalmente hau, herrietako txarangetan daude familiakideak pila bat. Emakumezkoak baldin dira haren lehengusina hasi dela kontxerrean, por supuesto kontxerrean, ez hobi bezala, baizik eta ari da ikasten musika eta pila bat daki horri buruz, eta bere lehengusina edo bere aitak du erlazioa zakin horrekin, eta orduan horregatik dago ez, baina haien buruetan bai, ez? Hau integratu behar dugu edo egon behar duen men horregatik.
Gero daude pila bat ere harremanak izan dituztenak como liderrekin, osea, rollo edo neskalaguna, edo ja bapatean da neskalagun oia, edo ez dakit noren oso laguna da, baina como erlazio bat oso intimoa izan da, osea, eta gero gaude bereziki como oso maskulinoak garenak edo ez emakumeak edo boierak edo bueno, bakoitzak pixkat definizala bere buruan nahi duen bezala, ez? Baina eta bereziki gaude azken hauek, ez? Osea, feminitatean barrena haudenak oso gutxi dira eta bestela dituzte como bi, osea, lehen aipatu ditudan bi, osea, erantzuten dute bi eskema hoiei eta hori iruditzen zait oso kuriosoa, ez? Eta fuertea. Bai, gero sakonduko dugu horretan, baina askotan gertatzen den mekanismo bada alor guztietan. Egon behar du movida instituzionalizagarri batek. Osea, gizonek, eska fuertea baina gizonek ez dauzkate lagun tipak, kasi pilo bateke. Claro. Osea, como baino seriamente. Bai. Baina esken, bueno. Eta barkatu, osea, ari naiz pizkat plasta izaten, baina... Horretarako ekarri zaitu. Vale, perfecto. Esan dizu dena, 14 eta 15 urte bitartean sentitzen gintzela como bakarra ezakizer, eta honi egin behar diot kontra, batean 16 urtetatik aurrera, sentitzen dut, pues claramente identitatea askoz erabakiagoa neukala, eta hasi nintzela, pues, beste adibidez moñoa jartzen, para que nos entendamos, eta nukarra patzen. eta orduan batean zen como, ostia, lehen neukan, edo 14 urtekin sentitzen, edo 15 urtekin sentitzen nuen erantzunkizuna, naizela bakarra, batean zen como, ostia, ez naiz, izan barko nintzatekeen, hain emakume, ez? Osea, como, naiz bakarra eta gainera, ez naiz, osea, como feminitate kanonetan ez naiz sartzen orduan ongi egiten ari naiz edo ez, osea, como nire burua jartzen nuen eztabaidan horregatik, ez? Yeah. Osea, como, ostia, bakarra izan da eta izan nahi dut horrela edo benetan, como, ari naiz borroka... Ze puntu darteen estrategikoa... Ongi egiten edo ez. Ja. Ezin da gure gain hartu, baina no, claro, bai. Baina masirekin... Baina sentitzen duzu, karo. Bai. Claro, porque bapatean nengoen herriberako herri batean eta entzuten nuena literalmente zen en plan de... ¿Pero qué es? Eta, claro, zen como, hostia... Musikaria. Mutika bat. Claro, musikaria, bai, baina eta galetzen, eta galetu izan dieten nire taldekidei, incluso, Wow. Osea, pasa bat, eta, osea, edo pasatzea, y es como, ez dakit, no sé qué, hanketan hileak, eta zen como, wow. Qué fuerte. Claro, es que denbora osoan zaude zentroan, eta ez da zer gertatzen jaietan, osea, como... Ez, ari zara zezenketa itxaroten eta txaranga gordian, pues, claramente herriko guztiek ari dira zu begiratzen eta zu analizatzen, ez? Eta baldin badago zeo zer, edo norbait, igual me lee más como zeo zer. En plan, hor ulertzen ez dutena, da como, hostia, denbora esan, osea, horri buruzko komentarioak ez, edo hori ulertu behar izatea, edo hori kokatu behar izatea, oso kuriosoa hori, tio. Bai, fuertea. Bai, igual egingo dugu aurrera, bestela egingo dugu bi ordeko saioa, eta igual de punto, azarratu egingo delako. Barkatu. Venga, ba, dale. Nik itzagin nahi nuen apur bat, zuge batu zulenez, festa eremu maskulinizatu bat dela, eta gustot, epatu dugun txaranga, musika taldeak eta oso direla askotan festa giroko gauzak, ez? Eta uste dut festak ulertu behar direla ez bakarrik komplejitatu egin behar diren kontua dela eta ulertu behar direla askotan erritual bezala, baina dira erritual batzuk nire iritziz eta irakurri dudanaren ondorioz dakidanaren gure iritziz gizartea berregituratzeko eta berriz sortzeko espazio moduan, ez da uste dut, txarangak adibidez betetzen duela funtzio hori, igual insulto bat irudituko zaizu, baina niretzako txarangak sortzen duena da zarata. Sortzen duena da gizarte arauak desagertzeko giro bat bezala ez, dena difuso bilakatzeko bezala, nola izateko gorputz orokor bat bihurtu dadin jendartea, ze ikertu denean eta erritualetan faseak banatu izan direnean, errituaren parte garrantzitsuena da, edo erdiko fasea, fase liminala edo deitzen zaiona da, hori ez, arauak desagertzen dira, dago desfas momentu bat, ordua, espazioa, gauza hauek galtzen dira, zertarako gero berriz itzultzeko eta berregituratzeko
guztia, eta orduan hor gorputz kolektibo hori sortzen da, inkluso ez, festetan Nafarroan peinen historia guztia hau dago, bonez, badaude hor elementu asko festa gorputz kolektibo batetik edo ulertzera garamatzatenak, baina, klaro, ulertu behar da, gorputz kolektibo hori nolakoa den, zertarako dagoen eginda, eta zu, gero amets moduan, edo 14 urteko edo 20 urteko amets moduan, norbanako batzara eta violentziak zuk jartzen dituzu norbanako moduan, orduan. Ulertzen ditugu askotan festak desfas momentu bezala, onartzen dugu guztia, onartzen dugu ez daudela arabak eta gendaitekela dena, baina evidentemente ez da egia, festek funtzionatzen dute gizarte arauak betikotzeko, gizarte arauak existitzen dira desfas momentuetan ere, eta hor jasaten ditugun violentziak ez dira ez kasualak, ez momentu batean bakarrik gertatzen direnak, ez garrantziarik ez duten gauzak. De hecho, incluso como desfas hori aipatzen duzuna, ainda zentrala eta ainda garrantzitsua, incluso normalizatzen dela gehiago, ze da como, ez, Sanferminetan gaude, ez, edo, eske goizeko lauak dira eta mundu guztia dago oso mozkor, eta da, como, gauza bat, eta? Mehazketa gainera, igual horregatik da are okerragoa. Claro. Eta baita ere, como, autodefentsarako edo erantzuna eman alizateko asko zailagoare dugu, ze ez dago existitzen estrategiarik, ez? Gainera zara zu mundu guztiaren kontra, literal. Claro. Bai. Eta zara aguafiestas bat, eta zara... Claro, amargatu bat, ezak zer, bai. Orduan, festak direla ez da itzakia bat ez zertarako, bale? Orduan, hau esan da, galdera randometara pasatu. Venga, adibidez. Venga! Galdera randoma. Bueno, a ber, badakizkizu, betiko galderak, hasiko gara hasieratik. Ametsa Asnarezen bizitzako datu random bat. Bale, daukat bat oso kantzelagarria eta beste bat ezain beste. Biak, no sé. Ala, ez nuen espero. Pentsatzen den bakarrik kantzelagarria. Eta bakarra esan bada kantzelagarria. Libra gara, ez dakiko erabakitzen. Agia da, buen entzun nuen. Esan lehengo... Iruak zarete libra, bastante heavy. Bueno, aizeatan izaterena ez. Ez da heavy bat. Eber ez da bi izatea bezala, 6 gara, pero... Lehenengo esan softena. Vale, lehen kontatu dizuet, baina entzulek ezakite. Ginuela bertxolaritza 15 urte bete nituen arte. Oso polita, gu gere bai. Bai. Gero hasi ginen egiten beste gauza bat. Bete izeneko bertxolaritzai buruzko ez den. Vale, eta bestea da, esan dizu da moduan, ni errotxapeakoa naiz, baina kurtsoan zehar asteburuetan eta uda asko pasa ditut literalmente 16 urte bete arte nire herrian, Zarrakasteron, Herriberan. Eta orduan Herriberan jendeak egiten du eiza. Eta... Wow, melo silencio. Eta nor da jendea? Ez dut esango, porque da pizka bat ilegal. Bueno, pizka bat ez guztiz ilegala kontatuko dara. Total, ni joan nintzen behin, joaten nintzen askotan, Eta aietako batean, feminismoan nire barruan sartu baino lehen, por supuesto. Moño gabe zen nintzen egun aietako batean. Oso gazten nintzen, 7 urte nituen. Ostra! Osa, txiki, vamos. Orduan ez da zure ardura. Ez da zure ardura. Ez da nire ardura, baina, han nengoen. Joan nintzen eiza egitera, basurdeak ari ginen eizatzen. Ari ziren. Zu baino asko zateagoak. Total, alako batean, manada mugitu zen, geunden bardeetan, vale? Eta orduan manada mugitu zen, zelai oso zabal eta kilometro askoko batean mugitu zen como ekialderuntz, eta orduan geunden, posizio batean, non geneukan kotxea ondoan, eta hartzen genuen kotxea, joan alginen zurden manadaren paraleloan. Vale, orduan nituen 7 urte, hau oso garrantzitsua da. Datu hau esan nahi dut. Total, ninengoen pertsona batekin, eta orduan joan ziren, manadak egin zuenean ekialderuntz, esan zian, igoko gara kotxean eta jarraituko ditugu. Hasi ginen jarraitzen, eta momentu batean esan zidan, jarriko zara zu kotxea gidatzen, eta nik egingo diet disparo kotxetik. Hau da guztiz ilegala, baina ja preskripto, baina zango izenik, porque jo que se, hau da karzel. Aparte ez da zure errua. Aparte ez da nire errua. Orduan ni jarri nintzen kotxea gidatzen. Broma. Ez da broma. Pedalak ez. Ez que, baita, pedalak ez. Pedalak. Volantea. Pertsona zegoen hola, eta zu bere gainean. Eta ni bere gainean volantea eramaten. Eta orduan egin zituen 4 tiro,
eman zion basurde amari, eta momentu batean, osea, hau ja da increíblea, baina eske jarritzen du. Bai. Momentu batean egin zuen, como, hola manak eta guk ere. Osea, como... Parez zindoazten. Eta hori esan zidan, tipoak, ez jeitxi. Porque, claro, basurde ama bat, herida bere ume txiki guztiekin oso arriskutsua da, baina oso. Osea, ematen du ezakit zerri bat bezala da. Hombre, a ver, evidentemente babestuko da. Claro, evidentemente. Eta osea, ematen baldin baduzu hankan, zezena geratzen dira atzean, benetan, Osea, da oso arriskutsua. Total, esan zian, ez jeitxi. Eta ni, pues bueno, ez nintzen, osea, oraindik ez nuen moñorik, baina nintzen pixka bat boiera ja, claramente. Eta zer egin nuen jeitxi. Eta orduan ja, hil zuen, baina, claro, hil zen ari zen betartean, begiratu zen atzera eta bota zian kristono joa, porque, osea, ni negoen inguratuta. Qué fuerte. Increíblea da. Bueno, sin más, hori da nire datu randoma. Esango nuke orain arteko datu random honena. Ze fuertea. Da bastante fuertea, ez? Da oso fuerte, eta ez da bat ere randoma. Dira mak esan dit, ez esan izenik. A punto? Ya está, hori da nire datu Wow, randoma. orain guk. Nik pentsatu dudan datu randoma da, lehenengo aldiz ikusi zintudan eguna, goratzen dut. Vale. Izan zen, Bilabonan, zu jotzen txapelketa nagusiko sintonia lehenengo aldiz. Hostias, vale. Ez da, bertsolaritzera busko programa bat, baina azken txapelketa nagusiko sintonian parte hartu duzu, oza, jotzen nuen zuk. Bai. Sentitzen dut. Zer raro, azuleku batein. Ja. Hori da nire datu randoma. Hainbeste lekutan zaude, bate pentsatzen badu. Bera izango da? Zuzarela. Vale, nirea da uste duzula ez dakigula norden bizikia kuratua. Vale. Urrengoa. Zein urtaro zara, zure ustez, amets? Uda, Vale, oso. claramente. Vale, bai, bastante. Bai. Eta horoskopoko zezen? Aries. Aries. Hori da akerra, ez? Bai. Akerra edo, bai, ez? Aria. Akerra, ez? Aria, bueno, antzeko gauza. Zerbait, ez dakit. Nolako bitxo bat. Ba, oso ondo. WhatsAppean, Me ze pega. koloretako bihotza bidaltzen duzue? Ez Horia. dakit. Zuk horia, nik naranja beti. Denetarik gehien bat Bai. morea. Ez daukazu bat zurea? Es que dependen hori, Nik Es ere que esan, como kode bat iaia pertsona bakoitzarekin. ez daukat pertsonalitatea handirik emotiko nahi dagokianean, orduan, senyora sariketa pasa Pila bat bidaltzen. zenetik, la rosa eta horia bidaltzen ditut, bai bilnitzelako mezuaiek bidaltzen, eta gelditu zaizkidalako favorito zen, orduan, horregatik, bai, baina La gelditu rosa eta zaizkidalako. horia. Ez que senyora sariketako koloreak dira la rosa eta horia. Ah, como el brilli hori. Ez daude la rosa eta horia. Baina badago bat baita ere, la rosa Ez, bibrilli hori. dago Nik la hori rosa, asko bidaltzen dut. la rosa bakarrik eta horia bakarrik. Sariketa, Ja, baina ez dugu, nik ez dut Bai, bai. erabili hori. Ba, igual mendik aurrera badakizu. Bai, bueno, urrengo urterako. Noizbait maitatu izan zenuten eta orain gorrotu duzuen abesti bat. Por favor, zaila. Nik hau ezakit. Puntok esan du, Marika Alambre, ni kontra nago? Ni kontra nago, ni maite dut. Jarraitzen dut, baina uler dezaket. Bai, nik ere uler Osea, dezaket. Bai, osa ulergarria da, baina ez. Nik esango nuke... Zairit zait, aldapan gora. Buah, bai, rollo hori. Biziki akuratua. Bai, biziki. Osa, egia ez dudala gorroto, Osa, gordetzen dudala, ez dakit, nire etzako aldapan gora ja dago ilargiaren kajoi berdinea. ja. Nik Uste dut dela Euskal Herriko abestirik entzunen. Bai, bai, lehengoan Spotin, agertu zitzaidan aurrekoan agertu zen, bai. Bideo bat niri horren. A ber, berez Oso pasada hori. Oso ez. ados nago, baina... Bai. Buah, nik ez nuen espera inbeste. Osea, horitzen naiz oso entzuna dagoela, baina Hainbeste. gehiena, Gehiena. osea, sarri baino gehiago. Bai. Ostras, claro! Ba, Bai, pues bai, es que bai. sarri da bigarrena uste dut. Bai, holakon bat. Baina oso fuertea da. Vale, nik esango dut, konturat, osea, entzuten dituen eta gero gorrotatzera iritsi nahi zen taldeen abestiak izan daitezkela adibidez. A ber. Ez, euritan dantzan txiki bat. Ulergarria ere. Se entiende, bai. Bai, holako gauzak. Nola da? Begitara, begira. Dago bat, oso gatiburena... Aske maite. Ez. Bueno, izan. Minigo, nien, no sé Bai. Emoiztasun Bueltan zutxue baita ere da pixka bat rollo hori. Nik ez dut gorratu, baina
diodia kriston paketea orain bat garari. Ulergarria, oso ulergarria. Bai. Bueno, pare bat gehiago eta Bai, eta pasako gara. Hau saltatu ze da luzea. Kartera galtzea edo mobila galtzea? Kartera. Mobila garestiagoa da. Nik ez dut karterarik, así que kartera. Eta nun dauzkazu gauzak. Ez ditut eramaten. Ilegala da. Ja. Vale. Basurean era superlegala da. Nik, eske kartera galtzea igual. Gero, baino gestio asko Bai. da, Baina mugikorra nik ezakit zer egin Baina eske kartera eta gero txartel pila bat gestionatu behar dituzu, baja eman, Zeraman? Ja, nik Eta segun zen badiru daukan kartera maitere, baina ez duten. Normalean bi Mobila euro. balio duna, baina ez dut eukitzen. Ba, nik nahiago mobila galtzea. Bai, Bai. Ostras. Ez que ematen dit antxetate bat pentsatzeak txartel horiek guztiak gestionatu berritu Eske dela hori. berriro. Yeah. Ni gainera ez dakitzegatik, baina diruen eramaten dut beti. Osa, ez dakit, como... Eskizu oso Bertsolaria diru zarelako. eramalea zara. Bai. Bueno, bai, Aurrera jazta, egingo dugu. honekin, bigarren tertuliari ekingo diogu, ez galdu ez kartera ez mobila eta jazta. Hobeto joango zaizue bizitza. Galdu zuek. Hori da, galdu Normalean bi zaitezte, batera galtzen dira. eta listo. A ber, Bueno, galdu egon apurtu bat. segiko dugu oso interesgarria izarako izaten orain artekoa, segiko dugu antzeko bidetik, baina beste leku baten kokatuko dugu, Edurne Azkaratek esaten duen bezala, ez da bertsolaritzari buruzko programa bat, baina guk batez ere anaidia pairatu behar izan dugun espazioa badenez bertsolaritza. Karri nahi izan dugu kontrako estarritik liburua gomendio gisa, eta batez ere gai honi buruz hitz egiteko, bueno, liburu osoa da interesgarria gai honi buruz hitz egiteko, baina 2 kapitulu azpimarratu nahi ditugu. Uxu Alberdik 22 zapalkuntza mekanismo identifikatzen ditu liburu horretan, eta bakoitza kapitulu batean. Eta 2. kapitulua da, gizonen kidetzat edo ez emakumetzat hartuak izatea, eta 20. kapitulua da, emakume identitatearen zailtasunak. Eta lehen aipatu duzun bezala, guk ere identifikatuta genekartzan gizonen taldeetan edo integratu ahal izateko 2 mekanismo, eta bat izango litzateke gizonentzat desiragarria izatea. Eta bestea da, haietako bat gehiago moduan irakurria izatea, hau da, zure emakumetasuna ezabatzen dute, eta beraz gizon moduan edo beraietako bat moduan irakurtzen zaituzte. Ekarri ditugu 2 aipu irakurriko ditugunak azkar-azkar. Lehenbizikoa da Maider Arregirena, haupa Maider, maite zaitugu. Por cierto, argian oso elkarrizketa hon bat egin zioten irakur dezakezuena. Duela pilo bat, ez? Bai, Daniel Sarriugartek egin zion, oso ondo dago. Maider Arregik aipatzen du, bera bertso eskolan hasi zenean ta holan, feminitate zantzu ageriak zituela, baina momentu batean boiera egin zela eta hori aldatu egin zela, eta dio. Como todas. Feminitate marke juko egiteak eta boiera bihurtzeak aldatu egin zuen bertsolari gizonezkoekin neukan harremana, batez ere bertso eskolakoekin. Batean, ohartu nintzen heteroa nintzenean nolabaiteko tonteotik erlazionatzen nintzela beraiekin. Eta ja, kode horiek ez zeukaten zentzurik, zen niretzat beraiek ez ziren desiragarriak eta ni beraientzat ere hainbeste ez. Eta konturatzen nintzen esaten zuten, ia ezer ez zitzaidala interesatzen, eta ez neukala entzuteko gogorik, eta heteroa nintzenean entzuten niela euren gustukoa izateko edo. Eta gero, honintzen baitaren beste aipu bat ekarri dugu, honintzen baitare asko maite zaitugu, pila bat. Honek dio, zuzenean entzun izan dut, zu ez zara neska bertsolaria, zu gutako bat gehiago zara. Hori hitzez hitz entzun izan dut, eta horrek argitu izan dit nigan ez dutela ikusi desiradun emakume bat, eta gutxiago emakume desiragarri bat. Beste emakume batzuk izan dira seduzitzekoak edo seduktoreak, eta ni haien ustez laguna izan naiz. Laguna, gutarra. Desiragarrien bandoan ez nuelako ondo ematen. Gizonen gremioan sartzen zaituzte eta dagokizun zerbait egiten duzu eta simpatikoa ez dagokizun zerbait egiten duzu eta simpatikoa zara haientzat, baina hori ez luke egin behar emakume batek desiragarri izan nahi badu. Ez dakit zerbait mugitzen dizuen honek, komentatu nahi dizuen zerbait. Etera arauaren hegemonia berriz ere ez. Bai, total. Es que bastante pasadón. Buah. Bai, bastante jartu da, eta horrela konturatzea eta horrela ulertzea eta irakurtzea eta horretara iristeko bidea. Bai, horretaz konturatzen zarenean, niri bentsat, mundua erortzen zaizu de repente, eta hasi behar zara berformulatzen zure egoteko modua, beraz, ez dakizu nola jokatu behar duzun.
Bai, egia da, osea, gauza guztiak barkatu esan. Osea, gauza guztiak bezala, baita ere, batean konturatzen dela, estrukturala dela, eta, Total. pues hori, bai bertsolaritzan, bai musikan, bai edozein disiplinatan, osea, ez, bai, Bai, eta hau, argian lanean gertatu daitekeela. exactamente, osea, hemen hau da bertsolaritzari buruz, horri buruz delako liburua, baina uste Baina dut ez, estraporagarria baina dela. kontrako estarretikeko hori dauka, osea, badela mekanismoak oso errepikatuak dira bizitzako zera guztietan, orduan horregatik interesgarria liburua, eta nuke esango bertsolaritzari buruzko liburu bat denik. Claro. Hori dauka kontrako estarritikek eta hori dauka heteropatriarkatuak ez dela bertsolaritza makarri gertatzen. Eta gero, zer den normatibitatea, arregi eta enbeita ezagututa, biak, esango nuke, naiz eta arregiren kasuan ez, boiera den eta oso argiki den boiera eta gainera esaten duen eta bertxotan ere adierazten duen eta Kasi bi bertxotik behin, aprox. ez, baina esango nuke normatibitatearen baitan, ere bai arregi gaztea delako eta baina lehenago ligatuko luketela arregirekin gizon batzuek beitarekin baino. Seguramente. Urrengo paragrafoan ez dugu jarri, baina argik hori izaten zuen. Argala dela, orain hile luzea daramala, ze hile motza eramateko indartxu egon behar zarela beti. Osa, beti ez daukala borrokarako indarrik ere, eta onartzen duela bere leku hori ere. Ba, hori baina hortara Bai. hortara nindoan, esan nahi dut, nire kasua ekarrita, ni boiera naiz eta lodia naiz, eta En serio? ez genekien. ez badazen entzuten bakarrik ari diren. Vale. Eta hien botxa daukazu. Ez, eta hor dauzkazu, ez dakit, zu persona normatibo batekin liatzen zarenean bertxotan, esan nahi dut, ez bizitza realean, bizitza realean are gehiago eta okerrago. Ez, baina hor dagoen, osea, ja humorezkoa da. Egoera hori. Ja. Ez dakit ulertzen Bai, den. bai, Bai, txiste bai, bat txiste dela, bat da zuk ligatu zuretzat. izatea bera fikzio baten inkluso, que es como, Hori da. bueno, ba ez. Bai. Bai, bueno, bastante fikzioa ni, baina... Bueno, hitz egin nahi dugu, aprobate azkar egingo Motx. dugu, bestela 3 orduko programateako zegolako, berriz bakarra izateaz, baina bakarra izateaz, berezi izatearen zera horrekin, ez izak aipatu sarreran ez dela gauza bera, bakarra izatea zarelako LH6 lesbianita bakarra zure gelan, edo egiten duzulako windsurf asteburuetan zure gurasoek ordaintzen dizutarako ez dakit nola arteko bidaia. Eta hemen referentziatu nahi dugu gure insomnioa izeneko podcast bat. Norena da. Egoitzek eta oianak egiten dutena, haupa egoitz eta oiana, oso jatrak Aupa. zarete. Oiana ni naiz. Ala! Bereziak ez izatea izeneko saio bat egin genuen indala, pues, kasi 2 urte izango da. Eta bertatik hartutako referentzia batzuekin osatu dugu hau. Ze bakarra izatea ze ari garenean, ez gara ari bakarrik bakardadeaz, ari gara arrarotasunaz, eta arrarotasun hori guaia bihurtzen denean beste leku batetik ikusten dugu, ez? Eta ere, azken urteetako bideak bagaramatza desberdinak izan nahi izatera, ez? Ematen du despuntatu egin behar duzula, desberdina izan behar zarela jendea zugan fijatu dadin, eta bizitza guztian ezkutatzen egon den jendeare ari da, ez saiatzen beste buelta bat ematen bere buruari lortzeko desberdina izatea, edo gustatzen zaigula baita ere, ego Bai. kontu bat da, edo ez dakit zer den, baina hori da. Individualismoaren gako bat ere ez. Bai, total. Bai, hemen gekartzen individualismoa, egoa eta autoirudia txokatzen diren espazio bat dela berezi izan nahi izatearena. Ez dakit harrapatu zuen burua inoiz horretan. Bai, ezta. nik uste dut, uste dut hemen ere jarri duzuela, eske, claro, jarri duzuen ez denez, dena ez dut ere, ez der berririk esango, baina uste dut ere dela oso igual ez, baina nago pixkat orain gure belaunaldiko movida oso totxo bat dela, ez? Uste dut hainbeste input ditugu, hainbeste aukera naiz eta, gu sozioekonomikoki posible dugulako, ez? Egin batean, denbora osoan gaudela hortan, ez? Como, bale, lehen mundu guztia sartu behar baldin bat zen, ezakit, lanean, fabrika batean, orain posible denez, ezakit, dantzaria izatea, edo lanea, edo fabrikan egin lan, baina gero
hiru Instagram kontu izan, ze marrazten dut baita ere, edo poesian saiatzen naiz, eta ikusten dut oso guapo, baina oso guapo egiteagatik ez, besteen gainetik egoteagatik ez, edo ez ego hori nutritzeagatik, edo ezakit oso ongi nola dierazi. Gainera oso kuriosoa ere, hau hitz egin nuen atzo ere Ametsa Gangurenekin, esan zidan, ostia, nik TikToken flipatzen dut zenbat bideo agertzen diren rollo, bakarra naiz arrautz frijitua jaten dudanean, lehenengo jaten dudala parte txuria. Eta da, como, ostia, oso argi duzu ez. Claramente ez. Baina denbora gutxu gara bera lago aukera daude arrautzak modu diferentean jateko orduan. Claro, baina da, como, aurkeztuko nire burua bakarra bezala, baina jakinda, ez, dagola, como, masa oso handi bat atzean. Como, ostia, bakarra izatea hortan edo windsurfean barkatu, baina sin más privilegiatu bat zara, egiten duzu alduzulako eta hori, zure egoagatik edo behar duzulako berezia izan, zure aitak ez dizuelako besarkaderik ematen, jo que se, sabes? Bai. Gauza asko gaudatzetik, baina ez da lesbianita, klaseko lesbianita bakarra izatearen santzekoa, ez parekidea ez. Muga bat hor, bulina jasan eta bulina egitearen artekoa. Total. Marra txiki bat. Egia da. Bai, guztiz. Pixka da mundu globalaren eta sozialdemokrazian eta ajeak, ez? Pixka bat denok ikusten dugu mundu guztia, nolako da esan du, pues ni berezia. Baina egongo dira, ofendiditoak, jende zapaldua, benetan uste duena, beren erabezaroan, etzela taldeko parte izan, ipika egiten zuelako. Claro. Bai. Pues eman zaldi bat. Ez du nahi zaldi bat. Zina benetan egongo dela eta fuertea da. Bai. Da igual sentitu zinen bakarrik momentu batean, Bai. Baina ulertu behar duzu gerora zure bakardadeak estrukturako zelekutan kokatzen zaitu. Claro. Eta adibidez, barkatu, beste meloi bat ez dugu zertan ireki behar, ze puntok hilko gaitu baina incelen mugimendua pixkat ere hori da, ez? Eske bakarra naiz, badut guztirako, ze gaur egun mundu guztiak izan behar duen ez eskubidea denerako. Claro, eske dena eskubide bada. Intzelak zer diren ez badakizue begiratu barre bastante egingo duzue, negaraz egiteagatik, baina interesantea da kontu hau guztia. Eta uste dute amaitu behar dugula, zerbait esan nahi duzuen inguruan, edo... Ez. Oso Kontuz bereziak izatearekin. Pasako gara jolasera egingo dugula 5 minutuko jolas bat, eta jolaserako ja gonbidatuko dugu gure gaurko kolaboratzailea Edurne Azkarate. Edurne Azkarateren harrikada. Kaixo Edurne, ongi etorri. Kaixo. Aktore lanaz aspertu ote zara? Aspertu ez, da langabezia. Ez da asperdura, langabezia. Atzo zenuen casting bat, ezta? Bai, euki nuen, oso ondo inun, behaien kontua ber... Fijo irabazten duzula. Eske castingak badira bakarra izatearen edo bakar bat geratu behar izatearen movida bat. Arrazoi? Fatal. Oso ondo Edurne. Zure sekzio baino lehen jolastuko dugu infiltradora zurekin. Bai! Prestatute jolasa argiakoek, eta hori jokatu, zuria, uste dut esan behar zaiola euskaraz jokuari. Zuria da jolas mitiko bat, egiten dena normalean belarrire esan da, baina kasu honetan papertxoak utzi dizkigute, orduan gu denok edukiko dugu kontzeptu bat, hitz bat, eta esan beharko ditugu zu hasiko zara lehenengoan. Orduan, esan beharko ditugu hitz horrekin lotutako hitzak. Bat zenbaki daukana bakoitzak, hori bai. Orduan, gutako batek paperean ez du jartzen kontzeptu hori, baizik eta jartzen du zuria. Zuria ez da kontzeptua, bai? Orduan, zu zara zuria. Eta disimulatu behar duzu zuria zarela. Orduan, ronda oso egingo dugu hitzak esaten, eta horren ondoren epaituko dugu norden gure uste zuria. Edurnek irabaziko dugu. Nor izan den bakarra. Ados? Trampa da, bai. Porque Edurne zuri. Vale, haste momentzaraztu eta dela haraka, esan dute. Ni hasten naiz? Bai. Esmokina. Uala. Marrazki bizidunak. Elegantea. Egopoloan. Zuria. Ai. Vale, ya está, ¿eh? Bai.
Nire ustez aizea da. Bai, nire ustez ere. Ez esan duzu aizea? Elegantea. Elegantea. Edo aizea edo aner baino aizea. Baina, uste zuria esatea bastante... Ja, eski aizea. Ja, baina ez Bastante ondo. baina aizeak ez badak, Zuria denean jokoa. aizeak ez como- badaki zein den, ez daki zegatik den zuria, Claro. Hombre, baina horrela guztia, no? Nire A ustez ver. zuzara. Nire ustez aizea. E punto luze jungoa programa hau. Ez, jazta. Nire ustez Aizea da. aizea. Venga, Bai va. edo ez? Obviamente. Obviamente, venga, bigarren Pinguinoa zen. papera. Bai, gero ja jakin dut. Gero ja esan dut. Ametxo amets da. Gauza bat, ni ere zuria nintzen. G punto. A ber, G punto da ez. Antolakuntza G falta G. hemen, eh? Ba, igual Ardiako oraingo rondan ez erregai. dago zuri. fatal eta nik egin du superrondo. Osea, Bez nola anerta bio ginen. Venga, a ber, amets Vale, suerten zara. esango dut kamiseta. Ah, bigarren. Txoin. Honintzen beita. Armairua. Gainera daten du, en plan. Etxean. etiketa. Etiketa. Boa da, edo Edurne, da, edo Edurne eta Oiana. edo biak. Berriz daude biak. A ber, etiketa, tia. Ni zuria naizik mierda honetan. Zuzen jero ere bai. Nire zuriari. Es que zergaiti daude Esan, bi. nigu egongo zela bakarra, jo, vale. Es que- Obviamente, hitza zen ama. No jodas. Egon naiz a punto esateko. Eta kagatuko Orduan, nuken okerra igual ba. igual, baina. Claro, baina zuztratik Zuk esan kamiseta. duzu. Pero pa despistar. Claro, eske ama kamisetak ere beltzen ditu, honintzen Claro. bera gure ama da, eta etxean dago. Etxean dago nire ama. Nire ama dago nire etxean. Oso ondo. Venga, Gutxi Edurne, ari zure, gara, se- azte. Ah, orain, zure sekzioa nahi apeldo. duzunean. Venga, animo. Vale, albisteak esango ditut, autopistak ez dituzte liberatu berriro ere. Gasteiz antzokia, aka izaskun nazkoe kulturgunea ireki dute, hori albiste bat da. Bazen garaia, ekipo. Igual eman dudan albiste bakarra. Venga, kurtso hasierak Euskaldunen 189 gaizki harrapatu du. Bai. DBH bat 2 eta 4 mailako ingeles irakaslek iragarri dute aurten ere present simple irakasten hasiko dutela ikasturtea. Sortzaien ere muan, 10-etatik 9 ez dute soldatapeko oporrik izan, berriro. Hainbat bertsolari, kale antzerki talde eta kukai konpainiaz gain, noski, horiek bolo-bolo ibili dira, uda honetan. Boloz bolo. Boloz bolo. Txakurra duten jendeak berriz ere txakurrak paseatuko dituzte hondartzetan. Ongi dago. Kostaldea turistaz deskongestionatzen hasi da. Nafarroan bisitari jarioa nabarmena izan da, Zuberoan mugimendua egonda eta Araban ez dugu ezer nabaritu. Saio hau goizetan grabatzen jarraitzen dugu nik neuk nahi ez bezala. Spotify begiratu dut eta nik astoaren ez dut topatzen pilas. Pilas? Punta nun dago? Eske, Astoarena remix bilatu behar da, Badago? Bai, badago. Bai dago, bai dago. baina, niri bai ez zait agertzen. Jarla Baina, jarri bueno. instan. Vale. Eta Aizea Arana da Euskal Herriko pertsona guapa bakarra. Oh, aldatu da notizia. Horrek gehiago joditzen du ya. Ja zuek entzaretelako. Zego apena bueno esaten duzu. Bueno, baina bakarra, Gu bigarrenak. Mugigarrenak. Ba, orain, zorionak tia. Sin más. Banoa. Puntuaria Beran- bilatzen. Zera bilatzen. Astoa. Egin nahi dit zaska bat, baina ezin du. Ez du Baina lortu. hendik ez du lortu. Venga, jarretu. Saiatu, bitartean egingo duten nire sekzioa, bale? Venga, badare. Beranduegi enteratu naiz bakarra izateari buruzko programa hau unikornioak deituko zela. Jakin izan manu agian adar bakarri buruzko fantasiasko ipuin makabro bat idatziko nuken, edo agian ez, agian egin dudan kaka berdina idaztea aterako litzaidake. Izan ere badago halako istorio bat, hau da pixkat promo, bale? Unicorn Wars pelia. Ezagutzen duzue? Bai. Gomendatzen dizuet, Alberto Vázquez, zuzendari galiziarra, irabazi zuen Goya saria, mejor animación. Words hitzak edo words Wars, munduak? Gerra. unikornio gudua. Ah, wars. Eta da, Wars. como artz txikien eta unikornioen arteko gerra. Eske oso jartua da. Da, marrazki bizidunak, baina helduentzako euskeraz ere badago. Nik euskeraz ikusi nuen Donostiko beldurrastean. Eta da rollo, marrazki bizidunetako ahotsoiek madarikatua! Ai, ze polita. Baina ultragorea. Baina gero dauka horrelako xamurtasun estetika bat de rollo unikornios eta artz suabeak. Ke guai. Ke guai. Superloko. Guai.
Ez dakit non dagoen, ikusi dut, bilatu dut Movistarren omen dago, jakejatu ziren euskaraz ez egoela, nik ez daukat Movistarrik, ezin dut begiratu, daukanak mesedez jarri komentarioetan azpian, ikusi daiteken Unicorn Wars euskeraz, zeren oso guai dago. Bueno, Eta jarri primeranen. eta jarri primeran, zeren ekoiztetxea ere euskalduna da, orduan, ¿qué pasa? Venga, lanera. Venga, hombre, lanera. Venga. Sin más, bueno, bakarra izatea, bakarra, makarra, bakarra, barraka, pizkat zirko, ez? Da, bakarra izatea. Zirku, barkatu. Talde bateko bakarra izatea, izan ere, askotan taldeko paliazo, dinamizatzaile, kolore puntu, tokea duen, saltxera, gatza eta piperra izatera kondenatzen zaitu. Ni izan naiz alaba bakarra eta topatu dut beste seme bakar bat zeinarekin elkarjo, zirikatu eta jolastu haurtzaroan, arazorik ez. Izan naiz eskeita egiten zuen eta Magic kartetan jolasten zen gizon kuadrilla bateko neska bakarra, mutikoa, alegia, bat gehiago. Iritsi izan naiz gizon taldeetan hain bat gehiago izatera normalizatu izan duten nire presentzia eta hasi diren beraien gizonkeriak egiten normal. Hori super zatarra da. Zenaz. Zeren horrez nintzen bestea, ez? Lehen komentatu duzuen hori, ez? Ze movida da beste izatea, baina ze movida da ere bai, ez zarenean bestea bestela irakurria eta pairatu behar dituzun movida horiek. Eta batean, eta jate dituzunean, eta pasatzen direnean pilo bat, eta konstiente dira, eta azkeneko komentario eta gero, begiratzen zaituzte. Hori da, begira konplizea, Hostia! rollo, egin parrezuk ere. Kasu. Bai, edo esan zerbait. Claro, Da, como eta orduan da, como, aktibatzen dut superbibientzia modoa, eta egiten dut. Edo, ja, nire hilobia, hilobira kondenatzen dut nire burua, eta esaten dut benetan esan behar dudana, ez? Total. Bueno, kontua da. Ja, ezakit ez da, nagoen, eski oso gai interesgarria da. Bueno, bestea izaten hasi nintzenean, de hecho, hasi nintzen bestea izaten emakume bezala irakurria izaten hasi nintzenean. Besteen begiradak bilakatu ninduen neska, eta desiragarri etiketa hori eskuratzeko hautagai hori ere komentatu zuela, eta da beste movida bat. Etapa horri buruz ez dut hitz egingo, zen basikamente ez dute zer gogoratzen. Ongi dago. Vale. Hala ere, Batzuetan gure memoria oso inteligentia da. Bai, memoria da lo más. Memoria eza batez ere. Bai, batez ere. Hanstura ondo dago. Hori da. Hala ere, lehen aipatu dudan horren aurka errebelatu nintzen gehien. Bakarrik ez, baizik eta berezitxoa xelebrea izatea pairatu nuen gehien. Eta nire bakarra izatean nigan jartzen zen barregura eragin beharraren espektatiba zikin hori. Zirkua izan beharra zen nire mehatxua. Maskota konplexua garatzen hasi nintzenean, 15 urterekin edo, zuk ere eukizenuen hor rito iniziatiko hori. Zuk ere jarri zenuen moñoa, Hori da. Ez, jarri nuen moñoa, igual bai, baina hitz egitaria utzi nion. Ah, vale. Intentzionalki, egin nuen como huelga. Eta aste betez hitz egitari utzi nion, etxean, ikastetxean, entrenamenduetan, orkestrako ensaioetan, horrek nintzen unikornioan desagerraraziko balu bezala. Edo behintzat ikustezin bilakatu. Zergatik kontatzen dut hau? Ba ez dakit. Gaia oso interesgarria egin zait, eta meta bakar gertakari baten biktima bilakatu naiz, orain, nahi gabe, gaur ere. Oraingoan nahiago nukelako zuetako bat izan, aurkezletako bat. Zuetako bat eta ez kolaboratzailea. Ulertzen duzu ez? Beteneko kolaboratzaileak bakarrak gara programa bakoitzean, ez dugu elkar ikusten. Ez gara topatzen, eta beti gara bat, beti gara bestea, kanpotik datorrena, gero sartzen dena, zerbait inteligentea eta graziosoa esatera datorrena, eta gaur ez nuen hori izan nahi, ez nuen bestea izan nahi. Nahi nuen hemen zuekin egon, gai hau komentatzen, zuek zareten masa madre goxo honetan. Unikornio bat zarenean bi aukera dituzu, besterik ez. Edo oso pertsonala zara, personaja bat, eta zuri buruz anekdotiak kontatzen dituzu, eta zure lana bilakatzen duzu hori ere, eta hemen gaude guztiok zerbaitegatik por lo que sea. Edo nahi gabe kolektibo baten bozera maile bilakatzen zara, zure esperientzia jende askorena bilakatzen da, eta esaten duzunak kriston erantzukizun sentsazioa ematen dizu. Puta da latza da, ez dakit hau esan daiteke, garripi, Bai, lo que sea. esan daiteke. Talde batean bakarra zarenean eta zerbait esatea espero denean. Berdin du queer bakarra izan, emakume bakarra izan, arabar bakarra izan, sortzaile bakarra izan, edo ojo ur handiak arrazializatu bakarra izan,
gurpildun aurkia erabiltzen duen bakarra izan, eta movida ja totxoak. Hau egiteri utzi behar diogu. Ezin da izan gurpildun aurkia dagoen pertsona bakarra izatea, edo gor bakarra, edo migrante bakarra, edo musulman bakarra, no, ez. Oso ondo dago anistasuna, baina anistasun erreala ez da bakoitzetik bat, ea zer esaten duten, hori da deserosoa. Presioa izugarria da, eta mierda bada, ez da erreala, berriro diot. Bakar bat badago, ez da erreala. Ez fidatu unikornio bakarra egotea albidetzen duten espazioetaz. Bertso saioetaz, bertsio saioetaz, brass bandak, mailinguruak, begirale taldeak, antzerki konpainiak, deialdiak, botere eserlekuak, podcastak berdin dit. Hori da baimenismoa, eta hori da mierda bat, eta ez da erreala. Horregatik dago podcast hau ongi. Hori da. Txalo. Bi aukera aipatu ditut eta biak ala biak abiatzen dira bakarra izatetik edo bestetasunetik eta ez dira errealak esan dugun bezala eta ez daizkigu gustatzen. Baina, zeo zertan dabil, baina ez dakit zertan antzeslanean Maite Aizpuruak esaten duen bezala, zer gertatuko litzateke bakardadeak ez baleude bakarrik. Bakardadeek elkarri konpainia egingo baliote. Hortxe galdera. Polita, Edurneko, bai. Ahora atera zait pixkat mermelada. Ez baina oso polita. Wow. Oso gai izan da. Izan nahi, zugarria. Bai. Ai, pues eskerrik asko. Ze ongi. Eta horrengoan hauts ditzakezu arabak eta esar zaitezke ben. Ja, igual egon baten egonez programa guztia. Edo, etorriko gara 3 kolaboratzaileak eta zuek. Bai. Hori izan daiteke azken programa. Baina ez dugu nahi azkena izatea oraindik. Bueno. Ez. Ikusiko dugu. Vale. Lehengo igual egin dezakegu bazkari baten batera. Venga, Zuek ez vale. hautzeko elkar, no? Hori da. Hautzeko eta behin. Nahi baduzu etorri amets eta Bai, zaitezke. mesedez. Oso ondo. Orduan, programarekin amaitzeko, beti bezala, zer egin behar dugu orain? Ametsen argazkia. Barre. Ama! Ez que ya musika egiten, que pesada. Ala, oso polita da. Hori argazkia. zer da? Lekillo eta guzti. Lehenago edo beranduago? Baserritar Dago zita, amets tambora baserritar jotzen. hori da. Folklorismoa, tambora. Baina Ez que zer nire da, familia da basurdea hori. baino lehenago edo beranduago? Zer? Bitartean. Basurdearen Lehenago. lehenago. Oraindik ez dago traumatizatua pertsona. Eta oso polit zaude, oso... Bastante pozik, oso- mona, ez? Bai. oso- Ez duzu ematen, eh? Nire ondoka da nire ama. Ala. Danbor hori. Danbor hori da zure ama. Ez, Bestea. bona. Ah, Nire amak bona jotzen dugu hori. gaita. Dultzaina. Ai, ama, qué oso buena. polita, oso polita. Bai. argazkia. Oso ondo. Eskerrik asko. Ba, onarte gaurko programa eskerrik asko amets. Edora Zuei. izan da zuen benintzatea eta eskerrik asko Edurne zuri ere. Gaurko programa eta horrengoak argia.eusen ikusitzakezue baita aurrekoak ere. Eta bi aste barru elkartuko gara berriz ere. Eskerrik Eskerrik asko, asko. superpozik. Juhu! Egon nintzake beste bi ordu itzi. Aio, Bai, nire. Ala, Agur! Agur denoi. Ondo pasazuen bizitzetan. Aio, animo kursoa. Haupa, iraia eta urria eta zaroa eta bendua. Eta beste bat